Atzomai gabeka, baina guratzako. Aurteak egun baino gehiago, bosteun eta hirurogeita lau huts, samina zabaltzen. Batzuen ustez ordaintzen, dagokien zigorra. Maite dutenentzat berriz, askatasuna izea. Baina hori etxean zain bakarrik denari, bosteun eta hirurogeita lau taupada, gehiago gure bihotzian. Batzuen ustez ordaintzen, dagokien zigorra. Maite dutenentzat berriz, askatasuna izea. Baina hori nork ulertarazi, etxean zain bakarrik denari, bosteun